Bueno, eta Andoni, gero guain telebista munduan emurgildu aiz, konkiz irabazi guan, guantxete bat eta norri biltze aiz. Bai, bueno, konkiz 2017an irabazi nun, aguain papaserria programa nion aiz kolaboratzaile bezala. Eta hoxe, bueno, gustatzen zaia berez telebista mundua, eh? Saltxa gustatzen zaia. Saltxa gustatzen zaia, denbo eketxe kataneako, denbo eketxe kataneako. Eta bueno, zer esberintasun guztetuko zea, baserria eta konkizen artian oik, baserria jungo alitzan? Bai, jungo nien, bai. Ondo pasako nien, baina konkisa lehenu gueltako nien berriro. Bai, Bai. Hor gorroek, desberdin joan. Gorroek eta gire gorputu asko esprimintzek eta. Bai, ez da? Bai. Zerra, erronka polita dek. Erronka polita dek. Bikain. Bueno,